egin behar duena da hortara egokitu, ezta? Eta hortarako zein da bidea, espazio berria topatzea. Orain arte plaza naturalak, bertsolariaren ingurune naturala izan bada auzo txikietako plaza horiek, frontoiak, hau eta beste, oraindik ere horrek balio du, ezta? Baina hemendik aurrera pentsatzen hasi beharko gara, adibidez, tabernatan nola egin bertso saioak, ezta? Gazteak mugitzen diren tabernetan. Formula berriak bilatu beharko dira. 6 bertsolari ezin badira, 2 bertsolari izango dira. Jendeak ez duela atentzio hori jartzen, bertso formula klasikoa aspergarria egiten dela edo, jendeak ez duela formula hori ezagutzen betidanik, bertsozale berria delako, beste formula berri bat, adibidez egin daiteke gidoi bat eta pelikula baten antzeko bertso saio bat egin, ezta? Jon Maia bera dugu gainera.